Nik uste egun gero argiago dagoela tortura estatu terrorismoa izan dela Euskal Herrian, sistematikoa, estrukturala, eta helburua izan dula ez gu norbanakoak apurtzea bakarrik, baiz eta izua sortzea, herri bat, komunitate bat, borroka batekiko, eta hori orain arte urte luzez erabilet dana, eta oraindik ere aparatu hori hor dagoela zai, berriro erabiltzeko tortura, niretzako argi dago, ideiak eta ideia horiekatik borrokatzen dutenak suntzitzeko erabile dela impunitate osoz, eta orain dala eguna edo nolabait horrei buruz hitz egin dezakeguna, orain arte ukazioa ere sistematikoa izan delako eta orokorra, 70, 80. hamarkadan ere pixka bat ez, atxiloketak egunerokoa zian, tortura ere egunerokoa, eta hor egoeroren aurrean, gure iruditeria edo egintzana herri bezala zen, kontakizun, komisarian gertatutako kontakizun hori nolabait azaleraztea, tortura hori itzaletik, nolabait ukatzen zelako, etzelako existitzen, eta pixka bat gure narratibak edo gure borroka hortik juntzan, horrek norbanakoa torturatu bezala suposatzen digunarekin, ez? Gero pixka bat, 80. hamarkadan edo hortat edo sortzen da ere beste torturan aurkako taldea, nolabait ere ikusten dutenak kontakizun hartatik haratago hori, ez, irakurketa hori egin behar dela, ez? Hau sistematikoa izan dela, estatuaren estrategia bat dela, gu suntzitzeko eta mezua edozeinek ideia horiekatik borrokatzen badu gertalekioke, eta pixka bat hor ikusten dut, narratiba iruditeria desberdinak erabilidea, estatutik ere hoi da, ez? Pixka bat, ariak ontzait, baina ez.